etorri zan da. Urrungo nien, etxia, gu etxia, ze bombardatu, izango zala eta ateatzeko. Bombardatu, kanjona, kanjona egin, kanjona zuak. Atea eta basoa, ginen, jata, etxeti, etxia eguzi zan basotik eta, jenboa, jata, sartu zuen kanjona zua eta, uakia eta hausua atea zan. Atea zituen gauza guztik, eta zu ematzen joan itxiai. Azindak, txoko horrak eta itxian zenitunak dena beudentzako. Zertikan, frentia hortzagon. Eta gero, otorduak itxen zituzten, baserrian bilatzen zuten oliuak eta denak fuera, etzen, denak garbitu zituzten. Eta txoko horrako obiatxuako azindak, gaztia baldin mazien, aikeak atzen zituzten eta dena beude jateko. Gu ezin ginen atera. Ez genu posible jan ez, genu posible joan inoa, handikan, zingin ezken mutu. Eta egiten txiguten beuden kasulak ekarri gure itxea pizarrak duk biltzeko eta garbitzeko. Da astu eba kenduzkoan, da ero agin. Da gelditu ginean zaioio da hauz bataz. Dara zei oiluek, kanja zartu. Degun ezaukitzen gainu zen, hoopin zartute. Dauntze, haukitzen gainu negunez, ostien erreki egun, egura momen da ostien erreki egun zen, da bakalietako tuberizak eta zerien, da lango txotuberiz jabatzen zartute entzukitzen gainu. Bagabetan ata eta jaten ematen guntzen. Dolu egin bagabetan. Oluak eta oliatxkuak eta etxien utzi nintzituen urduan da, danak han. Atxe olioa garrapatzen danak. Eta hartu eta olioak. Eta aikea amate zituen, eta aikate zituen nien berriz. Dana bukatu hartetzen gehatu, eh? Juezahun, amatean juezahun zen, dano gata egin plaza, jarri zon, osea, nola jarri zuen ba? Rekizado jarri, eta plaza gehiatu ginen familia guztia. Nuak unik izte gaula, izeban ega batzuk, eta bestiak gara, eta bestiak kaskonea. Da etorri ziren, da etxea eman zuen nahi zuena, eta itxin zuen atea. Atea presinto bat jarri, eta hau zain inor zen zintzea sartu. Latak eta azukriak eta babarnak, eta etxean ziren ikaskitzen gau asko ez baina, zeundenak. Danak bildu eta eman itzituzten. Eta gero presentatu zituzten etxe guztiek. Etorri ginen nien, ezin ginen etxean zartu. Eta berriz joan ginen, nebeste amonaren etxea, San Pedron. Aitaren ama. Ez dakatzu etxerik. Da, efektibamente, hartu eta egoen etxea. Etxera etorri, da etxe errek izote. Bagi zuzertan errekizetik, eh? Ekentzi, ez da? Ez da kasa ez mia. Pero como tuia, si ez mia. Ez mia. Dan bizitzien. Errekizau. Eta gerra denboran, kendu intziguten etxean. Eta sartu zian batzuk, eta egon duzan. Bueno, bi etxeak kenduak egon duzian, baina bat bueltatu zuten. Eta bestea, denbora asko endu ginen, ezin genula bota jendea. Baina denboran, gerra denboran kendu ziguten. Taberna bat eta pixu bat eta antzo denak intzituen sartu, Carles de Jesus sartu zinen, etxe nahi zituen etxik hartu, ez da osatik intzituen. Bestike bai, orduan danak gaizkizetan, alkarri gaizkizetan. Eta pasatu ginen etxea, etxe denak irekileak, mueble denak erdikan fuan, eta dena gutzak, etxiek gutzak eta dena gutzak. Eta gero, haber, noa joan behar duzun. Ez da kasu ezer. Rekiz, haute atea trastiek eta behen etxia eman da dena hola esu. Etxera aliatu zieneko, ja etxia guztuta zehon, dena gauza guztiak lapurtuta, baik izu, gara hartan, nik ez dakik inor gote dakien, ez dut uste, baina Donostiako hainbat pixu lapurtuta hartuta, altzairuak eta dana kamioetan sartuta, Nafarroa da eman, hori oso
arrunta izatzean askotan gertatu zen. Etxean dena sakeatu zituen, etxe guzti. Urtsan gelditu zianak, dena sakeatu zituen, eta gero pisui gabe gelditu zian, etorri zian ian, ezerre gabe gelditu zian. Bai, gu etxean elapurtu zen dena, nahitaren biolina eta neamaren fotografiko makina. Nahi zuten gauza hartu, ikusi zuten hartu, kargatu kamioiak eta... Pa Madri! Eta guatzen nahi, gu izebak eta taberna eta zuen orduan da, desbali jatu zizken, bastante gauza harrapatu zizken, baina herriko jendiak. Soldatuk ez da herriko jendiak. Etxea jun hemen zian, etxea amata horata. Donno estropeatu, armadioa puzkatu eta kakain da barrenen, arropa guzik eta dana, da, baina zerrez. Jo ginen da, oipa, nire, ja, jo, ikusi zen duz da. Da, hau da gure txie, ama, da hemen bizi biuela. Ba, bai, baina ipiniku ondo apesioz ere zateko.